Gazte programan, urteko bigarren zati honetan, Goiener, energia berriztagarrien aldeko kooperatibak eta Gaztezulo, gazteen hilabetekariak finkaturiko erronketan jardun gara lanean. Es una cooperativa ciudadana, sin ánimo de lucro, que nace principalmente para favorecer el empoderamiento ciudadano de la energía, es decir, que los propios ciudadanos tomemos el control de lo que nosotros consumimos eléctricamente, energéticamente principalmente por electricidad, y además podamos controlar otros aspectos que a día de hoy no están siendo controlados por la ciudadanía y está en manos de empresas, como puede ser la generación concretamente de renovables. Y GASE es un nicho de jóvenes que muy involucrados con temas sociales, con el emprendizaje social, y nos parece que pueden ser una herramienta muy interesante. Bueno, Goienerrek eskatu zigun kontaktu lista bat egitea Euskal Herriko da Nafarroako energia berriztagarri produktoreekin, eta egin nauna da zonaldeka banatu lana gure artean eta kontaktu horiek bilatu eta horrekin lista bat egin. Orduan Goienerri azalduko diogu lista hori kontaktu guztiekin eta hori da gure lana. Bueno, nire ustez nahiko interesgarria da, hori zu komentatu duzu bezala, taldean lan egitea, lanak kooperatiboki burutzea, beti lortzen diren emaitzak hobeak izaten direlako, eta jendeak asko ikasten durako besteekin lan eginez. Nosotros, al fin y al cabo, en GACE lo que hacemos es colaborar con distintas entidades, intentar ayudarles en la manera que lo posible y en la manera en que están dentro de nuestras capacidades, vamos a decir. Entonces, toda forma de aprendizaje relacional, cooperativo, en grupo y de forma que te permita, como lo diría, desarrollar tus cualidades interpersonales, me parecen vitales, sobre todo en este tipo de proyectos. Ikasten ari garen jendea, lan giroko harremanak ikustea eta nola egiten den lan oso garrantzitsua delako. Ikasi eta gero lanetara joan behar gara eta ikasi behar dugu. Horregatik uste dut garrantzitsua delako. Gaztezulo 2000 urtean sortu eban Bagera Euskara Elkartiak, Donostiko Euskara Elkartiak, ikusi ebalako gazteei zuzendutako euskerazko aldizkaririk edo komunikabiderik gazteei bereziki zuzendutakorik ez egoala, ezta? Hor hutsune bat ikusi eben eta hutsune hori betetzeko asmoz sortu zen Gaztetxulo bere garaian, ezta? Oso garrantzitsua dela begiak irikita edukitzea eta zure esku dakasun proiektuak eta adi egotia eta horrek zelan funtzionatzen da, ben zer egiten duten eta ekintzaletasuna sustatzen duten proiektu asko dago gaur egun eta askotan ez dugu horietan erreparatzen eta hori fijatzea eta jakitea jendeak zeitzen duen garrantzitsua da. Eta guretzat interesgarriena edo egingarriena izan da hori gure arloan, gure munduan gertatzen dana. Pentsa dugu adibidez, unibertsitateko jentientzako oso interesgarria dela Erasmus arlua, eta horretako alko zalain mapa interaktibo bat, segun ze herrialdetara joan zarin, Alemanian, niri gusta jaten asko taberna hau, eta kontzertu hauek, eta liburutegi hau, eta... Y he aprendido que al final cuando tú tienes una serie de proyectos, aunque te vayas a dedicar a lo mismo, que se trata de afrontar esos retos que ellos te lanzan, sí que tienes que dedicarte de manera diferente según la empresa a la que se trate. Ver cómo nosotros podemos solucionar problemas reales para dar soluciones reales. Beti eduki izan dugu Gaztezulo eta ikusi dugu erabiltzailearen begietatik eta kasu honetan guztiz aldatu gara eta guretzat izan da hau da gure enpresa Diego eta guazen hobetzera edo zer falta zaio. Eta ikasi dut gehien bat hori. Beraiek nola ikusten duten
eta gauza pila bat lortzeko atzetik lan asko dagoela. Oso beharrezko ikusten dugu, eta igual azken urtietan ondo landu ez dugun punto bata, hori ez, bai lanbidezeketan, bai unibertsitatean dagozen gazte horien gana nola heldu eta horiekin elkarlana nola sustatu, ezta? Eta, alde hortatik seguru ekarpen interesantiak egongo dizela, eta ea gazek egindako proposamen horietatik, unibertsitate eta ikasle komunitate horiekin beste mota bateko harreman bat edo elkarlan bat sustatzeko modua daukagu. It would be a show.